Eguerdi on Donosti lehen agurrean, zenbat tokita plaza bersoen turrean, baina zeinek pentsatu bere ederrean, tokatuko ginenik kantatu beharrean, invernadero baten itxaso aurrean, invernadero baten itxaso aurrean. Estiloaren erregina da, gure musikako dama, kromatikoki aukeratzen dut urdin turkesaren gama. Marrazkitxo bat mereziko dun, ia bihurtuz lastana, irriparre bat egingo diot, irriparre bat egingo diot, ausardia handia daukana. Naiz da barrua pixkat mugitu, barre egiten dute berto. Plazako androk atsegin legez, omen gabiltza hobeto. Eta presnago irribarre bat, postizoa erosteko. Hortzak erakutsi behar dira, hortzak erakutsi behar dira, etxaiak izorratzeko. Ez errege beharrik ere ez daukat nik, baina laia ez gera askeak oraindik. Gizona aberastu eginda oraindik, naiz da gorroto pixkat nik banion lendik. Orain txepenatxoa ere ematen dik.